Kaixo, Gorka. Peio dago gidatzen, ezta? Bai, adi, bere txanda data. Ze moduz bizita? Ondo, animoak ematera joan eta norberak hartu. Badakizu. Bai, alaxe izaten da bai. Ta paketea sartu da, ezta? Bai, baina bueltan daramagu liburu bat eta kamiseta urdina. Tina, bueno. Eta txikitxoaren argazkia iritsi zaio? Bai. Joe, que risas. Zure burua dekoradillo. Claro. Eta oine, non zauzie ba? Etxera bueltan. Kateres pasau berri, 6 ordutara, ez da Peio? Gorka! Hau askotan gertatzen da, arratsaldeon, sare plentzia gortiz gara, momentuz Oiane, Deniz, Ibai eta Agirre ere badago, baina gaur ezin izen da etorri. Eta, sare plentzia gor literatzea erabaki dugu, sakabanaketaren aurka gaudelako. Sakabanaketa ez da presoak euren jaioterritik urruntza soilik. Sakabanaketak presoen eskubideak urratzen ditu eta gu pertsona ororen oinarrizko eskubideen alde gaude. Hagamos que esa red sea más amplia y compacta todavía. Es la vía para acabar con una política que no tiene ningún soporte legal. Orain, Arantza Aldezabal, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta sarekideak sareri buruzko azalpen batzuk emango dizkigu, baina lehenengo bideo bat ikusiko dugu. ¿Qué es Sare? Sare es una red ciudadana cuyo primer objetivo es acabar con la dispersión. Sare se teje día a día, hilo a hilo, entre muy diferentes sensibilidades e ideologías porque pensamos que esta es la única manera de acabar con la lacra del alejamiento y el aislamiento de presos y presas. Sumar fuerzas entre diferentes, desberdinen arteko indar metaketa. Herritarren sare hori osatzeko, sarekideak behar ditugu, lagunez lagun, jostorratza eta aria, herriz herri, elkarri loturiko hainbat eta hainbat sarekidez osaturiko sarea lortu behar dugu. Lehenengo urrats gisa, sarek sakabanaketaren errealitate lazgarriaren berri emango du. Legez kanpoko jardun hori agerian utziko du mundu osoaren aurrean. Munduko edozein tokitako auzoetan, herrietan eta hirietan, gure auzo elkartetik bertatik hasita. Nazioartean jakinaraziko dugu kartzela politikak zer nolako ondorio larriak eragiten dituen presoengan eta haien senitartekoengan. Gure ahotsa planetako azken zokoraino eramango dugu. Baina nola jarri mundu osoa jakinaren gainean? Tresna eraginkor bat erabiliko dugu. Sakabanaketari buruzko liburua. Hor azaldeko dugu dena, zehaz mehatz, injustizia, ankerkeria, zinismoa eta sufrimendu asko, gehiegi. Argitalpen hori esker, lortuko dugu edonor modu argi eta garbian ulertzea eskubide urraketa hori zertan datzan. Ikuspegi juridikotik, ikuspegi sozialetik eta pertsonen ikuspegitik. Gaurtik hasi eta datorren apirila arte 500.000 liburu banatuko ditugu 5 kontinentetan. Ziur gaude, milaka eta milaka lagunek osatutako herritarren sare horrek lor dezakela eta lortuko duela. Gaur hasiko den lehenengo aldi honen emaitzak datorren udaberrian ikusiko ditugu, egindako lana mundura zabaltzen dugunean. Eta ordura arte, zer egin behar dugu? Primero, compartamos la reflexión sobre la dispersión entre diferentes. Pueblo a pueblo, barrio a barrio, consigamos el mayor número de sarekides. Segundo, impliquémonos para hacer llegar al máximo de personas el libro de la dispersión. ¿Quién no tiene un vecino receptivo o amistades en el extranjero? Que sepan, de nuestra mano, cuán vengativa es la política penitenciaria de los estados francés y español. Y tercero, el día 10 de enero, en Bilbao, seremos tantos y tantas que haremos que el mundo entero se mueva y se conmueva ante semejante movilización. El día 10 de enero nos van a oír. Reclamamos derechos humanos. Urtarrilaren 10ean, entzun egingo gaituzte. Gaur hemen, proposatzen ari garena, gure helburua lortzeko bideari ekitea da. Euskal presoak Euskal Herrira ekartzea. Dinamikoa, metatzailea, aberasgarria eta barneratzailea. Erronka honetan, oinarrizkoa da.
Hau da, giza eskubideak defenditzen dituen persona orok du bere lekua. Zu horietako bazara, eta espero zaitugu, tú eres una de ellas, y contamos contigo. Eskerrik asko, arrasti on denoi. Lehenik eta behin, aipatzea niretzat izugarrizko poza dela hemen egotea, zuekin. Egia esan, bideoan ikusi duzuen bezala sarek daukan helburu handienetariko bat eta nagusia da herritarren sare bat sortzea, baina errealitatea da polikinaka herriz herri ari garela pixka bat kontua mugitzen, baina behar bada ez pentsatzen genuen erritmora. Orduan, Gorliz Plentzia Gorlizen horrelako sare talde bat martxan jartzea, ikusita Uribe Kosta zein geldirik dagoen eta zentzu honetan sare isil-isilik dagoela eta ez dagoela presentziarik behintzat publikoari begira, esatea asko pozten garela, zuek pixkat animatu izana. Eta, ikusi duzuen bezala bideoan gauzak nahiko garbi azaltzen dira, nik behar bada pixka bat xehetasun batzuk emango dizkizuet, bideotan agertzen ez direnak, baina nik uste dut beharrezkoak direnak zuek ezagutzea. Alde batetik, nondik gatozen, nahiko nizuek pixka bat azaldu sare sortu zeneko kontekstua. Elkarte bezala gauzatu da sare orain dela urtebete, berez, ekainaren 15ean gure lehenengo urteurrena izango da, eta hasieratik sarek izan du askotz lema orokorrago bat, ez da dispertsioa bakarrik, baizik sareren ardatz nagusia izan da hasieratik giza eskubideak, konponbidea, bizikidetza, baketsua ere bakea. Orduan, ardatz nagusi hori hartuta ikusi zena zen giza eskubide mailan bazegoela arazo izugarri bat, dispertsioa, sakabanaketa, eta ezinbesteko oinarrizko lehentasuna eman behar zitzaiola gai horri. Eta beraz, abiatu ginen oinarrizko aldarrikapen horretatik. Galdu gabe beti ere gure ardatz nagusi hori. Honekin esan nahi dudana da, saren kontziente garela, dispertsioarekin inoiz amaitzen badugu eta amaituko dugu gure lana ez dela amaituko. Ze azken finean, oinarrizko pausu batzuk ematen hasi gara, baina Euskal Presoen aferak hor dago eta konponbidea eta bizikidetza paketsua ez da soilik lortuko sakabanaketa edo dispertsioarekin amaituta. Orduan pixka bat, sarrera modura gure kontekstua eta nola eutsi diogun hasteko aurrera pausu txiki batzuk emateko behintzat, baina oinarrizko eskubideetatik abiatuta nolabait gure indarrak zentratu ditugu dispertsioa urruntze modura ulertuta. Orduan, iruditzen zaigu gainera oinarrizko gauza da, giza eskubideetan oinarrituriko aldarrikapena izanik, izan daitekeela herri hontan nolabait ideologi eta sentsibilitate desberdineko jendeak batuko gaituen zerbait. Hain zaila da hori lortzea herri hontan, gutxienez oinarrizko giza eskubideen aldarrikapen honetan hor lan bateratu eta elkar ulertze bat uste dugu egon daitekeela eta nik uste dut jendartean behintzat sentitzen duguna da badagoela. Problema zein da beti, kontekstu politikotik urruntzea. Saretik ere beti eman nahi izaten dugu mezua da giza eskubideen kontu badela, guk hemen aldarrikatzen duguna, eta giza eskubideak nolabait gai politikoetatik haratago daudela. Lehentasunezko gaiak dira, eta tamalez herri honetan askotan oso zaila da oinarrizko gauza horietan ere aurrera egitea oso baldintzatuta gaudelako kontekstu politiko eta nolabait presio politiko horrekin nolabait esateko. Orduan, gure beste erronketako bada horren gainetik egotea. Oso garbi esatea jendeari giza eskubideen gaia gai politikoen gainetik dagoen zerbait dela. Eta nahi duenak entzungo du eta ulertuko du, eta nahi ez duenak ez du ulertuko. Filosofia aldetik, nik uste dut oso garbi ikusi dela, ezberdinen arteko lan hurbila dela bilatzen duguna. Lan bateratu bat, eta herritar eranitzez
osaturiko lan bateratu bat. Esan bezala alderdikeriak alboratuta eta nolabait giza eskubideetan oinarrituriko oinarrizko baldarrikapen honi eutsiz. Eta beti ere herri bakoitzak duen iragana eta nortasuna errespetatuz. Azken finean, hitz egiten dugunean sare herritar bat gara, herri bakoitza mundu bat da. Eta mundu berezi horri guk eman nahi dugun mezu hori transmititzeko, nik uste dut herritar bakoitzak egokitu behar dugula gure herriaren errealitatera. Eta bilatu formula oso lokalak, estrategia bereziak, benetan, behar bada giza eskubideen eta euskal presoen afera honetatik urrun sentitzen ditugun pertsona horiek gure ganatzeko. Gutxienez, hurbiltzeko, entzutera, gogoeta egitera, liburuxka irakurri eta konpartitzeko gonbitea egitera, eta ez dago formula magikorik horretarako, hor dago herri bakoitzak duen abilezia, indarra, gogoa, motivazioa, baina azken finean, hori da pixka bat nire ustez herri mailan landu behar dena, eta gakoa benetan sare hori pixka bat poliki-polikinaka edatzen hasteko. Esan bezala, sare elkarte bada, esan nahi dut, giza eskubideen gaian kokatzen den elkarte bat, bere estatutuak eta guzti dauzka, eta zalantzarik gabe herriak eta herritarrak gara sareren motore, baina ezinbestean hain sare konplexua artikulatzeko ezinbestekoa da elkargune izendatzen dugun batzorde bat egotea. Eta izatez, elkargunean momentu honetan 10 pertsona gaude, eta elkargunean nolabait azpitaldetan banaturiko lan banaketa bat eginda, eta oso jende desberdina gaude, guztiok ikusi dituzue komunikabideetan, Joseba Azkarraga, Teresa Toda, gehien agertzen diren aurpegiak dira, baina bertan dago baita ere Luis Galdós, neurologoa, bertan dago Pepe Muglia, ez dakit ezagutzen duzuen, eta inoiz igual ikusi duzue bideo bat egin zuen, gizon hau gartzeletako funtzionarioia da, eta bere izatez murtzianoa da, baina bere hurbiletik bizi izan du dispertsioa sufritzen duten senitartekoen egoera guztia, eta gurekin dago elkargunean, eta bera, oinarrizko gai honi eutxita gurekin dago hain desberdina izanik. Elkargunean adosgune bat da, gauzak egiten direna da proposatu, eztabaidatu eta erabaki guztion artean. Eta gero azpitaldeak dauzkagu, harreman taldea, komunikazio taldea, prentsa taldea, dinamika taldea eta finantziazio taldea. Ezin dizuet ukatu arazoak badaudela baita ere, saren esate baterako eta dakizuen bezala azkeneko mobilizazioaren ostean eta Guardia Zibilak izandako jarrera bortitz horrekin Audientzia Nazionaleko autoak dauzkagu bueltaka, eta seguruenik, ez daukagu zalantzerik, jomugan gaudela, nolabait esateko ziur nago ikertzen ari gaituztela, edo nolabait begiak gugan jarrita daudela, hori errealitate bat da, eta nik uste dut aurre egin beharko diegula egoera horri. Egia da ere, aurrekontu aldetik diru premia bat dagoela, mantentzen dugun dinamika hau egunerokotasun lan honetan dirua behar da, jendea behar da bertan lanean, lan bolondrez pila egiten da, baina hala ere gastuak daude, finantziazio iraunkor bat lortzea oso zaila da, horretan gaude, baina hortarako ateratzen ditugu materialak eta hortarako egiten dira hainbat gauza, eta laster jarriko dugu martxan sarekibete kanpaina bat, baina gehiago izendatuko duguna bazkide, nolabaitea bazkide, edo zein elkarteko bazkide batek bezala, bere kuota ordain dezakena, bere elkarteko kide izango dena bazkide moduan, pixka bat aurre egiteko kontu hauei. Eta, batzuetan,
harremanak asko lantzen ditugu, harreman taldeak oso eragile soziopolitiko desberdin guztiekin ari gara bilera partikularrak egiten, mezu hau bera jende guztiari maila pertsonalean eta maila publikoan ematen, eta transmititzen digutena da sinesgarritasun falta. Hau da, esaten dugunean ezberdinen arteko herritarra garela ez digute sinisten. Bai? Ez digute sinisten, betikoak zarete eta horrelako hitzak entzun behar izaten ditugu. Bai? Orduan, betikoak noski betikoak garela eta egon behar dugu betikoak, baina ez betikoak bakarrik, beste guztiak baita ere. Arrazoi nahikoa dago desberdinak eta desberdin pentsatzen dugun guztiok honen alde egoteko. Bai? Kontua zer da, zaila dela pentsatzea eta zaila dela asmatzea nola agertarazi ezberdinen arteko sare herritar badela, ez garela betikoak, beti bakarrik formato berdinekin eta era berdinean lanean. Bai? Orduan, lehen komentatzen aritu gara, ez dago formula magikorik, gure ustez, herrietan sortu behar da dinamika berezi bat, herrietan bilatu behar dugu herri bakoitzak duen nortasunaren arauera, daukan egoera bereziaren arauera, zein izan daiteke modurik egokiena, esan bezala, betikoaz gain, beste hainbat jende guregana hurbiltzeko. Aipatzen nuen adibidez, herri guztietan egoten dira pertsona maitatuak, karismatikoak, herriaren alde edo herritar bezala, jendeak begirunez eta oso gustukoak dituenak, eta izan daitezke pertsona gakoak horrelako sare herritar batetara hurbiltzeko. Behar bada, pertsona horiek zuen artean egoten badira eta beste ekitaldiren bat edo egotzen baduzue edo kalean egiten den edo zer gauza egin da, jende hori hurbiltzea lortzen bada, jende horrek jende gehiago erakarriko du. Orduan nire ustez, hor dago herri mailako erronka nagusia, ez da beharrezkoa etengabe gauzak egiten aritzea, kriston energia galtzea, gainera azkenean diru gastuak sortzea, pentsatzea beti zenbat jende elkartuko gara, beteko dugu sala, ez da beldur hori beti, bilatu bideak, eraginkorrak direnak, hitz egin pertsonekin, liburuxka oso tresna egokia da nire ustez, urrun sentitzen duzuen jende horrengana hurbiltzeko, eta bilatu bide zuena partikularrak egokituta plentzira, egokituta gordizeko egunerokotasun horretara. Nire aldetik ez dago beste hitzik, nire ez zer galdetu edo gogoetaren bat egin, aurrera. Bueno, como ha dicho Arantxa, es una iniciativa que defiende los derechos humanos. Y los protagonistas de esta iniciativa son las personas. Eres tú, soy yo, somos nosotros. Izan gaitezen bat. A continuación veremos a personas de diferentes sensibilidades unidas por un objetivo común, el fin de la dispersión. Badaude oinarrizko gauzak gizarte batek ezin dituena ahaztu. Eta giza eskubideak ahaztu egiten baditugu, jai dugu, gizarte bezala, gizarte gaxo bat dugu, ez da gizarte sano bat, giza eskubideak ahaztu egiten ditugun gizarteak. Eta hor, nik uste beste gauza batzutan bezala oso despistatua gaudela herri honetan. 25 urte daramagu dispersion politikarekin, nahikoa da, iritsi da momentua denon artean lana egitea, eta denon artean lortuko dugu. Euskal presoen sakabanaketa, dispersioa, gerra arma, ilegitimo modura erabili dute Frantziak eta Espainiak. Euskal presoei identitatea kentzeko eta familiak zigortzeko. Baina armazko gerra amaitu da eta bakearen aroa hasi da. Horregatik, Frantziak eta Espainiak Euskal presoen eta euren familien giza eskubideak errespetatzen hasteko ordua da. Dispertsioa mendekoa baita. Kaixo, hola a todas y a todos los que estáis ahí en el Bilbao Arena. Soy Carlos Olaya, soy actor y os mando mi abrazo más fuerte y solidario desde Madrid. Para que sepáis que no estáis solos en esa lucha por acabar con este crimen que es la política de dispersión de los presos y las presas vascos. Quiero que vuelvan a sus casas, que vuelvan los exiliados. Y es más, que se acabe con los tribunales de excepción, con los macroprocesos,
que haya una amnistía. Porque lo que queremos es la paz y la reconciliación. Estoy con vosotros. Os mando mi abrazo más fuerte. Estoy y he estado siempre profundamente en contra de la dispersión de personas presas porque entiendo que contraviene la normativa. Pero es que además va en contra de los derechos humanos. E incluso aunque la ley asegurara, permitiera la dispersión de personas presas, la ley nunca puede estar por encima de los derechos humanos y eso es lo que hay que respetar. Por lo tanto, acabar con la dispersión es un objetivo prioritario en este momento. La dispersión lo que está es ya de antemano porque está olvidando totalmente lo que son las circunstancias particulares de cada uno de los reclusos y lo que tiene tan solo en consideración son pues una serie de ideas políticas, una serie de planes políticos o lo que fuere, pero estamos olvidando al penado y la legislación penitenciaria. No tenemos que olvidarlo, que lo que pretende es favorecer la reinserción del penado. Y cualquier medida que vaya en contra de esa reinserción tiene que ser por fuerza una medida negativa. Herritarrak kalera ateratzen bagara, herritarrak aldarrikapen horren gainean batzen bagara eta egoera politiko honek eskaintzen dituen aukeretan sinetsiz, benetan borroka horretan bat egiten badugu, egingo dugu, horretan ari gara askok, eta orain da momentua. Euskal Herritarrak borrota honetara ekartzeko, Euskal Herritarrak oraindikan eta indar gehiago egiteko, eta presoak guztiokin batera. Prozesu honetan, bakea eraikitzeko prozesu honetan parte hartu desaten Euskal Herriratzeko. Hoy en Euskal Herria vivimos tiempos nuevos, tiempos de paz. La apuesta tiene que ser la reconciliación. Aprender a convivir desde el respeto todos y todas. Y por eso la dispersión hoy es no solo una injusticia, sino un obstáculo para conseguir la paz definitiva, para conseguir la convivencia, para conseguir la reconciliación. Pero estoy convencido que desde la movilización social seremos capaces de acabar con la dispersión y en ese sentido animo a todos y a todas a trabajar, a aportar cada cual su granito de arena para acabar con una política que pertenece a tiempos pasados. Hoy nuestros esfuerzos, amigos y amigas, deben ir dirigidos fundamentalmente a terminar con la política de dispersión. La política de dispersión fue una despreciable medida política y medida política tiene que ser también terminar con ellas. Por tanto, ni un paso atrás en este objetivo y en todo caso si hay que dar algún paso atrás que sea para coger impulso y hacer frente a otro objetivo que tiene que ser también inmediato, que es vaciar las cárceles de presos y presas políticos vascos, porque no hay un proceso de paz finalizado mientras las cárceles haya centenares de presos y presas a los cuales se les vulneran sus derechos día a día. Horregaitik, dispersiorik ez, giza eskubideen alde. Nork nahi du zenideak, presoen zenideak eta familiak bidaia arriskutsu eternaletara kondenatu. Nork nahi du horrelakorik? Egoerak horrela irauten duen bitartean, ezin dugu esan gure herria normalizatua dagoenik. Ezin dugu esan bakean bizi garela, hainbeste preso, hainbeste kartzelatan sakabanaturik dauden bitartean. Lehen bailen behar ditugu Euskal Herrian eta gero laster etxean. Preso guztiak eta ieslariak denak. Que solo queda una parte que es la beligerante, una parte que es la que sigue utilizando las herramientas de política represiva y entonces será la sociedad la que de alguna forma tome cartas en el asunto y de forma unilateral, pero de forma bilateral en su conjunto, pues denuncie, deniegue y reniegue precisamente de esas fórmulas que son hoy en día pues, obsoletas respecto a la propia situación política. Muy buenas a todas y a todos los que estáis en el Bilbao Arena. Soy Willy Toledo y por supuesto ya sabéis que me tenéis ahí en la lucha por la justicia y por los derechos humanos básicamente y un apoyo a la iniciativa SARE para que todas y todos los presos vascos sean acercados a sus domicilios porque sabemos que es una cuestión no ya de los presos y de las presas sino de sus familiares. Así que un abrazo fuerte, lleno de solidaridad, lleno de hermandad, lleno de amor, porque desde Euskal Herria nos estáis dando muchas lecciones de cómo se lucha en la calle, en las instituciones, en las organizaciones sociales. Así que Euskal Herria hasta tú y un abrazo fuerte para todas y para todos. Euskal politika gintzan dispersioa da erronkarik esanguratsuenetarikoa edo sakonenetarikoa. Urtez daramagu haren kontra borrokatzen, baina esan bezala
egun esanai berezia dauka bake prozesuari begira, nik uste dela oztopo orokorrean gainditu behar dugun oztopoa. Esan bezala hori helburua zein da tresna, dudarik gabe baita ere euskal politikoen batasuna. Hor bat egin behar dugu haren kontra egiteko eta emaitzak lortzeko. Presoen eskubideak eta hain zuzen euskal presoen eskubideak defendatzen ditugunean, ez ditugu aldarrikatzen aukera politiko batzuk, baizik eta gizakien oinarrizko eskubideak. Espetxetan ere bermatu behar diren eskubideak. La dispersión de los presos, el castigo añadido a sus familias y a los propios presos, la negativa a tener en consideración graves enfermedades para respetar su derecho a ser excarcelados en tales circunstancias, ponen de manifiesto una política penitenciaria inspirada en la venganza, desprovista de esa inspiración humanista que propicia y debe propiciar sobre todo la reinserción social de los penados, y consiguientemente debemos denunciar con energía esa política penitenciaria y exigir a un Estado que se precie de democrático, que respete los derechos humanos de los presos, porque son derechos humanos fundamentales como correspondientes a personas que no tienen por qué ser sometidos, repito, a un castigo adicional y a familias que por añadidura tienen que soportar esos castigos. Dispersioa ez baita epaileak presoari jarritako zigor bat, baizik eta estatu indarkeriaren adierazpen lotsagarri eta zital bat. Nork bere amari, aitari, semeari, alabari edo lagun min bati begietara begira minutu bat pasa ondoren maitasuna sentitzen duen orok, gaitzetxiko du, benetan gaitzetxi ere dispersioa. Hau ez baitoa presoaren aurka, bera maite dugun guztion aurka baizik. La dispersión no solo incumple la ley orgánica penitenciaria del Estado, sino que además aplica un castigo añadido a las personas presas y a sus familiares. Mira, yo creo que después de 3 años que ya ETA ha dejado de matar, que ya dijo que no iban a utilizar las armas, pues las cosas tienen que seguir adelante y sobre todo pues hay una ley penal en la cual dice claramente que los presos tienen que estar cerca de sus hogares de residencia, con lo cual yo creo que la dispersión que en su momento se llevó a cabo por tener una separación entre ellos ya no tiene lugar. Ya creo que se ha pasado el momento y que ya tendría que volver otra vez todo a su sitio. Por aparte que no es una ley esa dispersión. Herri gixara horrekin bukatzearen ardura geureganatzea eta jardutea. Eta bultzada horrek ekarriko du instituzioen inplikazio handiagoa eta bestaldetik oso importantea da baita ere nazioarteko komunitateari begira egin beharra daukagun lana. Baina argi izan behar dugu geuk etxean egiten ez duguna nazioartetik ez digutela konponduko. Beraz eta herri oso bat aktibo eta martxan barima dago modu iraunkorrean sakabanaketaren bukatzeko pertsona guztien giza eskubideen defentsan, nazioarten babesa eta inplikazioa geroz eta handiagoa izango da. Beraz eta jasangaitza bihurtu behar diogu gobernu espainol eta frantsesai sakabanaketa mantentzea eta herri honi erantzun baikor bat ematea behartu epe oso motzera. Bai, ideia bat argi eta garbi dago zein den ez da, excepzio legediarekin bukatu egin behar dela. Baina ez guk geuk bakarrik esaten dulako, baizik eta nazioarteko erakundeek esaten dutelako, adibidez Nazio Batuek, edo Amnesty International erakundeak, edo beste batzuek esaten dutelako. Azken batean, giza eskubideak guztiontzako direlako. Esta es la idea central. La idea central es que no se puede mantener una legislación de excepción que trata a las personas diferentes.
todos los derechos humanos para todas las personas. Y más allá de que esta es una cuestión, además, que no solamente lo pedimos quienes intervenimos con SARE en la reivindicación de estos derechos humanos, sino que es la reivindicación que al Estado español se le hace desde Naciones Unidas, es la reivindicación que se le hace desde Amnesty International, es la reivindicación de que hay que acabar. Y oí al juez Jiménez recientemente, un juez español, que decía que el derecho penal del enemigo es el no derecho. Bueno, pues si es el no derecho, lo que hace falta es acabar con esta legislación del derecho penal o con esta visión del derecho penal del enemigo, que lo que hace es restringir derechos humanos en función de a quién me gusta aplicárselos o a quién no. No se pueden aplicar los derechos humanos a la carta, son todos para todas las personas. Zigor kolektiboa da, euskal kolektibitate osoari ezartzen baitzaio ezerria. Astero milaka kilometro bidaiatuta urtean zehar 20.000 euroko zorra metatzen doazenak agureak dira, langileak eta langabeak, ezindunak, txiroak, nerabeak eta umeak, jarraian zigor honek gaur batengan eskolan duen eragina erakutsiko dizuegu. Beraz, ni Maialen Tapia naiz, Saskan aspalditik sartua gaztetatik. Beraz, nire esperientzia nahiko luzea da. Ama eskolan lan egiten dut, beraz, 2 eta kasik 6 urte bitarteko aurrak ditugu. Beraz, gure eguneko ritmoa, beraz, 3 ordu ditugu goizean, beste 3 ordu arratsaldean. Beraz, saiatzen dira horren ritmoa segitzen, goiza pasatzen dute hemen gurekin, gero jantokia dugu hemen Seberian ondoan, gero bakotsak edo pausa egiten du edo ez du egiten, horren ritmoa respetatzen dugu. Eta gero berriz arratsaldean esnatzen denean berriz gelara doa, eta gero batzuek ikastola bukatuta etxera doaz berehala, edo beste batzuk hauzainekin gelditzen dira. Horiek ondorioak jasaiten dituztela, lehenik eguneroko bizia, lehenik bidaioiek egin behar dituzte. Beraz, haien egunerokoa ez da beste aurrena bezalakoa. Adibidez hemen ikastolan ikusten dut, hor baten kasua, beraz ekaitzena, ekaitzek ikastola utzi behar du. Hortzeguna jatsaldetan joan behar du, beraz hortzeguna jatsaldea gehi ostirala, ez ditu ikastolan pasatzen goxoki, bere lagunekin, bidaian pasatzen ditu. Horra, dahan behar da ere, momentuko noskiz, ez zaio trabagarri, ikaitzi ama eskolan baita, eta ama eskolan ritmo lasai batean lan egiten dugu, baina gero egia da lehen mailan izango direnean eta beste ikasgai batzuk izango direnean, behar bada hor, pixka bat egia da beste ondorio batzuk izango dituela. Baina ez da hortan unu, baina ama eskolan ez. Eta egia jan, ateraldiak eta ditugunean, saiatzen gira beti kontutan hartzen. Ekaitz hori izanen zira, ez morduan ateraldi hori ginen dugu beste egun batean eta egokitzen gira. Hor, adibidez, egitzen badu egun bat eta erdi egiten 2 aste guziz eman dezagun eta ikasgai berri bat hasten badute justuki egun hortan, edo ikasgai berririk ez dute hasi behar egun hortan, baina hori zaila da gero baldintzatzea eskolako gelako bizia. Naiz eta ume gehiago izan, nik uste dut olako kasuetan egin behar den gauza dela. Kontutan hartu behar dira olako egoerak, aurrak ez dute eus ikustekorik bizituen egoerarekin eta orduan alden neurrian saiatu behar da, hori egiten. Beraz eragina du bere bizirremoan, nekadura, eta gero edo amaren, edo aitaren, edo eskasia duela. Ez da egunero maite dituen pertsonekin bizi, normaltasunez, bestek egiten duten bezala.
Eta nire ustez aurroiek heldutasun gehiago dute bestek gaino. Egoera horiek bizi izan dituzte eta pentsatzen dut ez dakit, zaila da txikitan hortaz zein diren ondorioak ikustea, baina pentsatzen dut handituta ere zerbait gelditzen dela. Nik erranko nuke mendekua dela, eta mendeku hori horbileko familiak jasaiten duela, eta beti bezala ahulenek, eta ahulenak badakiku zein diren aurrak dira. Eta orduan garaia dela jakin gelditzeko. Baina borputzunen aurte gaituzte ez dakit, espaliko kontua da eta men garaia litakela da. Bueno, y como habéis visto en el primer vídeo y como ha comentado Arantxa, Sare tiene como herramienta principal el libro de la dispersión, que es este libro que os repartiremos luego. La finalidad de este libro no es que os lo quedéis, es que lo leáis y que lo compartáis para que se entere el mundo. Y ahora vamos a poner un vídeo cortito de una de las autoras que va a resumir un poco lo que hay en el libro. Luego vais pasando y cogéis uno cada uno. Zer da sakabanaketan? 3D. Dispertsioa, deserria, disoluzioa. Dispertsioaren helburuetako bat izango litzateke preso politikoa, preso komuna bilakatzea. Horretarako deserriaren metodoa esango genuke edo bidea erabiltzen da. Presoari dagokionez oso errez ulertzen da deserria zesan nahi du azkenean herritik kanpo bizitzera kondenatuta dauden, herritik urrun eta presoa geroz eta urrunago, geroz eta arrotzagoa dena. Zentzu horretan isolamendua areagotzen da, ze zaidu egiten da, bai zure herriko hizkuntzan hitz egiteko aukera, eta noski zure herriko hedabideak ikusteko aukera. Horrek desinformaziora eramaten du eta noski hori ere lotuta dago babesgabetasunarekin. Hau da, presoaren babesgabetasun horrekin. Bestetik, deserri hori, deserri kontrolatua deitzen dena, edo artifiziala, ezartzen zaio presoaren familia, senide eta lagunei, edota ezagunei. Deserri horren helburua zein da, izango litzateke gizartea, oroar, psikologikoki nekatzea, desgastatzea, eta noski ekonomikoki ondoratzea. Horrek, noski zer esan nahi du, zailtzen duela, ez bakarrik, hau da, senideen edo dizkideen babesa, baizik eta adibidez defentsarako eskubidea ere urratzen du, zeren eta abokatuek adibidez bidaiatu behar dute astero, edo hilero. Eta horretarako finantziazioa behar dezu eta horrek darama, pixkanaka, lortu duten edo ez duten lortu beste kontu bada, baina horrek darama presoaren despolitizazio batera. Eta zer da lortu nahi dana despolitizazio horrekin? Lortu nahi dana da gatazkaren dimentsio politikoa ez eztatzea edo ukatzea. Horrekin zer lortzen da? Lortzen da gatazkan murgilduta dagoen komunitatearen identitatea ez eztatzea. Eta identitaterik ez daukan komunitatea ez da existitzen. Horregatik, esaten nuen hasieran direla 3D. Dispertsioa, deserriaren bigarrendea, deserriaren bidez, lortzen duena da komunitate politiko baten disoluzioa, hirugarren D. Gaur aurkezpena egin dugu, baina hau hasi besterik ez da egin. Orain zuen txanda da, sarekideak behar ditugu. Giza eskubideen alde dagoen pertsona oro izan daiteke sarekidea. Cualquier persona que esté a favor de los derechos humanos puede ser sarekide. Sare proiektua zabaltzeko behar zaituztegu.
Te necesitamos para expandir este proyecto llamado SARE. Liburuskaren zabalpenaz munduari dispertsioa zer dan erakusteko behar zaitugu. Te necesitamos para mostrar al mundo qué es la dispersión a través del libro. Erronka ulortzeko antolatuko diren ekimenak eta egitasmoak antolatzeko behar zaitugu. Te necesitamos para organizar eventos e iniciativas que nos ayuden en este reto. Eta, bueno, zelan egin zaitezke sarekide? Sarekide fitxa betez, 3 bebikoitza sare.eusen, hori ikusi dezakezue, edo harremana@sare.eusera emaila bidaliz, edo zuzenean geogan aioz, 5 euroko ekarpena eginez, asko lagundu dezakezue. Podéis ayudarnos con 5 euros, podéis ayudarnos mucho, podéis haceros sarekides rellenando la ficha en www.sare.eus o en harremana@sare.eus o directamente pues, acudiendo a nosotros. Y luego, como reto a nivel del pueblo, de los pueblos Plentzia y Gorli, pues nos hemos puesto a llenar esa red que veis ahí atrás de sarekides representados en sardinas. Es una forma un poco gráfica de representar pues, toda esa gente que estáis a favor de los derechos humanos y que queréis aportar vuestra sardina en este proyecto. Enizek esan dagoan bezala, herri mailan sardina bezala irudikatutako sarekidez, sare hori betetzea da gure erronka. Eta, bueno, aurkezpenari amaiera emateko, inor zalantzarik baldin badau, galderarik badeko zuen, orain da zuen aukera. Si queréis hacer alguna pregunta. Bueno, y hacer también un llamamiento a la movilización que se va a dar el día 12 de junio en el Arriaga, un salto en contra de la dispersión a las 7:30 de la tarde, para que os animéis. Vale, ointxe, galderarik ez badeko zue, Trikipoteoren aurretik, Oian eta Iñaki abesti batzuk joko dabez, gai honegaz erlazionatuta, eta, bueno, animatzen bazaitezte abestia, bai. Animada, no? Eskerrik asko etortzagatik, Arantzari be bai, txalero bat.